Prez gaurko bigarrengo platera egiteko, ezta? Bai. Hori da. Eta izango dira, pentsatzen dut, Tripakik. tripakilak. Hori da. Hau ere, azezkenetan, amaiketako plater berezia. Ah, amaiketan? Amaiketakoa etortzen die tripakia jatea. Ai ba. Zuk esango duzu, jo, etxe hortan dana berezia daukate, bai. Hori da, hori Nik da. ere nahiko berezi. Bai. Mira, enakian amaiketan jaten zuen ikan tripakilak. Ba, bueno, hasi baino lehen osagaiak guti bezala. Tripakiak, txalanka, baratxuriak, tomate saltza, piper txorizeroa, ardo txuria, pipula, urdai espikoa, txorixua, piper berdea eta piper gorria. Prest, nahiko osagai eta... Hori da. Nondik hasiko gea? Ba, bueno, lehendabizi jarriko dugu egosten tripakiak eta ezurran gau da gelatina eta gelatinosoa, bai. Horreka aporte ematen dio. Hori da. Hau jarri dugu lehendabizi, bueno, guain tripakiak hori esan beharra dago nahiko garbik etortzen diela. Bai. Lehen nigo horatzen ez, garbikin behar zela, Bai. uretan jarri, gatza, ozpine pixka, eta bueno, Bai. nik bazpare, bueno, ditut, gusta ezai beti eukitzea, Zure ikutu hori ematea garbitasunekin, bai. Uretan sartuta, pixkat odolata galtzeko, Arki. eta Hemen ura- usai pixa balen bauke, ba, hoi kentzen. Bai. Eta hemen dakau ura irakiten makarrekan, ezta? Ura irakiten. Zerbait hemen- gaituko duzu? Hemen jartzen badugu, beharko dugu, 2 ordu hola. Oia presion bat egiten badugu etxen, ordu baten nahiko. Nahiko. Ba. Orduan, hasiko gea, lehendabizi, Mhm. hau martxan jarriko du, zatitu ingo dugu, Vale. Pentsatzen dut gaur tripakiak goxo-goxoak ingo dituzula, no? Ez nien oso salia, porratika. Ez? Bueno, porratuko dut, bai. probatu ingo zu, eta ikusko Bai, igual, behar bada unonak goxo-goxoak inezkeo, ba, igual, amendikan aurrea, ba, razillo jateko gauza izango naiz, baina momentu honetan, Punta txiki bajango zu, eta ikusko zu. a ber, ba. Orduan, hau ja martxan jarriko dugu hola, jarriko du ja, zatituta, beste, bueno, Erki. hau xe, moztuta. Hau nahiko garbi etortzen die, Hori da. ez dauke ia grasaik, Platera hau ere pentsatzen dut amak erakutziko zizula, amak kontxik. Eske platera hau betiko platerak die, txen, Bai. bakitzen behar du ura pixkak Kendu gendu dio, bai, ezurra kendu. saltzeko. Hau betiko platera die, etxeko betiko platerak. Lehenek nigo horatzen naiz, giltxerdu, nola esaten da? Giltzurduna. Giltzurdunak egiten ziena, ba, jerez eta olako gauza, eta Bai. hoia galdu inda, eta olako gauza nahi pena ematen dit. Eta hau galtzea, olako plater bat egitea, bueno, hau jarriko dugu. Bai. Hola, elzurre. Bai, eta hola, lasai, tapatu ingo dut igual, ezta? Hainbeste mora nemar Bai, badu. hemen jarri dezakegu guain, gatza botako dugu, Bai, eta bitarten, bai. hemen pixkat zaborea emateko, baratxuri oso batzuk, gero bestek ere bakiko dugu hemen fondo haiteko. Abedanak ordenatzea. Eta hemen batea, hor txorizerok. Hidratatzeko, ezta? Bai, Hori da. hidratatzeko, hau Gauei jartzen dugu mamila, bezperan, urrotzan Bai. edo egosi dana batea. Vale. Hemen ere jarri dezakegu barazkik eta jende guzti igual egosteko jartzen dute barazki guztik eta dana batean. Ni gustatzen zait hau txiki egin da, Hemen aparte. txoixokin eta dana hemen aparte jartzea. Bai. Hau tapa hoitu emadeu, Bai, ointxe tapatuko zut, hau ingo zut Primeran, lehortu, oso barazkientzako. ondo. Ayudantia primerakoa, ezta? elevante. Nahi zuen etxeatorri. Lehortu. Alan nahiko lana baukeuta. Aitu, nire etxekin nahiko lan badagate. Vale. Baina ondo. Vale, oso ondo. Vale. Bueno, orduan Listo, guain hola, jarriko tapa. dugu. Piper berdea, honekin nahiko, Bai. pixka bat. Euskal handila, baina, balekoa. Bueno. Hau ia gero, egosita gero, saltxan ja jarrita eta gero, ia ez da nabaritzen hor da ona. Bai. Barazkik... Txiki-txikiak gelditzen dalako, ezta? Bai, ikusten da, zerbait berdea da hola eta hau da bestea, baina... Kasu honetan ez dezu birrindu eta ez dezu Ez, egiten. ez, Ez, hor geratzen txiki-txiki da baki dana. eta listo. Bai. Bale, hori da. Nahi piper gorriak txikitzia momentu batean? Bai, haure txikitu. Zenbat, pare bat o hirurak? Hirura jarri. Bale, ba. Eta gero... Urda ezpiko hau ere, Bai. utziko izut. Barki. Bueno, jartzen dugu hemen.
Vale. Adibidez, bueno, urtean zehar azokako egitzen ditu egun bereziak, ezta? Baina igual gehiena, bueno, ezagutu gola, irailean bigarrengo asteazkena, o hirugarrengo asteazkena nola da? Irailean izaten da... Bigarrengo asteazkena. Bigarren asteazkena. Asteazkena hori da. Aurten uste dela 10 nola. Bai, hori da, bai. Eta hor da feri berezia. Berezia, Bai. hori da. Orduan izaten da gaztaleiaketa, eta hori da, ezta? Aizuta, inoiz parte hartu aldezu lehiaketan, gaztaleiaketan? Ba... Erosi? Ez da gitzen bat urte pasadien ja, baino nik nire laun batekin, Bai, horri zinbeste taberna badauke beha, potxoka, bai. Aitorrekin eta biok, hartu genuen Gazta? gazta, claro, Bion artean, bion artean. Ez que garestia. Ondala, 10 bat, Oso ba, garestia. oso garestia. Baina, egile esan bizut, bale, garestia da, baina publizidade bezala eta horrela, Ba, hola, baloratuta, ematen ematen du, Zerratik hankio, 10 urte pasabarin badi ere, beti ateatzen du urtero lista bat, zein izan dian azken 10-12 Hoi da. urtetakoak, eta beti hor gira eta huelta, Aizu, bani, behin izan naiz, asteazkenean, eta izan itzan, bueno, ikustea jo nintzen, ez? Tala batean animatu nintzen, parte hartzea. Baina, bueno, manakien ez un erosiko, Parte hartzeekin bakarrikan ja daldarra. Ja, horrekin ja... Bai. Bai. Hau, Baina, potxatzen bueno. utziko dugu, urre azpikoa, tipulea jarriko diot, bitarten ja piperra ere bai. Bai, hau, listo? Eta urde espikoare lauki txikitan? Bai. Vale. Hau, hola, listo. Jarri dezakegu ere iruilarrea, o... Bai, hau Baina- barro. Bale. Bai. Baina gaur, urde espikoa. Ondo. Hala. Bale. Hola, du. Ne, ama, egongo da hor, telebista Ikusten, ikusten. aitu, Bueno, hemendikan- baiten tripakik eta zerbait azten ba naiz. Ai, eta beha esan esan hola, behit, esan "Zergatik hola, ez duzu jarri, ez dakit zer ez dauta dakit bestea?" zer. Bai. Hala da, hala da. Aizema sufritzen duen ikusten, ezta? Hola inberda ez dakizen. Zaiatzen geha hemen, alik eta txukunen ibiltzen. Bueno, Garbi hau mantentzen, potxa ingo baina- dugu, urdazpiko jarrita gero. Bai. Ondo potxa hau. Bai. Ez du behar grasa asko, zeren txoixoa eta urdazpiko Behar, nahiko ematen dio. Bai. Hori da, jarriko dio nahiko. Bai, listo. Bueno. Hombre, tripakiak bakarrik egosita jartzen du bakarrik, hoi da arroza bezala. Ia saborea ia neutroa ez dauke, baino bakarrik egosi uretan gatzakin eta ezer gabe, Bai, hoi nahiko triste geratzen bai. da. Hori da. Horregatik nahi gustatzen zait jartzea barazkik... Bai, lagundu urdazpikoa, inbertsaiola, lagundu pixkat, inbertsaiola, indarra pixkat, emateko, indartu. Bai, Bere hori da. tomatea eta guzti hoi. Arroza, da arroza bezala, arroza Bai. jartzen badeu, paia bat egiten badeu, arroza bakarrik gura sartu eta punto, hoi ez dauke ezer. Bai, askotan zaten dira, arroza txurila danean gaixo gabelako. Hoi da. Hori da. Hori da. Eta hori ondo honezke hori indartu inberda, ezta? Hori da. Gauz Eta berdina. berdine. Bueno, hau utziko dugu, pixkat kolore hartzen, Bai, indarra iso emango diogu, hola. eman indarra, con fundamento, eta gero zea tomatia gehitu aldi zuzuk saltza tomatiena. Atzitzen dauke tomatea, Hori da, keixo. eta Ardo ardo txurie txuria. falta, Bai. Ba, guain jarriko dugu ardo txurie, reduzitu ardoa guztie. Vale, ondo, ondo. Azpina bixet, barro txuri bixea jartzea. Jarri ba, hondik badako denbora. Hori da. Tipurla zatia bere, Dana barrura. nara barrua. Hori da. Txiki inda. Bueno,
Eta zok adibidez, azazkenetan goizian lanien hasi baino leheno bueltatxo bat iten dezut hola? Ni beti juten naiz. Amargaldian daula? Azoka nola daoz, Bai, produktu berrik etorri dien, Bai. nola daren ontxok zeta mundu guztioi nola daon. Presioa pixka jakin, ez da? Eta, bueno, eta ambientea, eta Bai, batekin eta hori da. bestea, eta, bueno, goitzeko... Baina, jo, 11 aldeako barroa. Amaik ez, lehentxoago. Lehentxo sartzen Nik, zen. ja, buelta inda gero, behatzitan ja, barruan nago. Barrura. Bale, buelta egiten zu hori da, Hori da. behatzitartako. Hombre, beti guain, bueno, guain, eske garaiontan adibidez, orburuk bukatzen nahi die. Tudolako orburuk bukatzen nahi die. Eta produktu bat bukatzen eta beste bat asobatzen. Ezea zeinzuriak eta ointxe sartuko dira baita ere. Hori da. Hori da, bai. Eta gehiago, aukera gehiago ere, bai. Bueno, hemen oain, ardo txurie. Bai. Ba. Gaur duzitu ondo. Bai. Gero ere egiten dugu Bas Kulinari Zentroko irakaslekin. Beraiek etortzen die, delikatuzea etortzen die, bisitatxo egiten dute. Gero nengana etortzen die, batzutan plazatik boltatxo bat ematen dio, zer hau barazkik hau bestea produktu guztik erakusten. Bai. Berai batzuk erosi egiten dute, beste batzutan, eta gero hortik, gero nire etxea etortzen die. Bai. Sardo pixka hartu, saldatxo bat ematen dio, katillo txiki baten salda bat, bakoitzei, eta revuelto naski bat. Hola, hogitaten jarrita, eta hortik trena eta etxea. Eta martxa, bialdu, ezta? Ondo. Eta beak izaten dira adibidez, bertako ikasleak. Bertako ikasleak, aurreneko kursoko ikasleak. Hori da. Imagina bat, zure ikasle ibiliko dira, gaur egun behin jatetxetan, eta ezta? Nik espero dut hemen honea pare bat etorri barriela, haber zer esatu duten. Nik hoi esan da dago, haber. Hori da. Haber, animatzen dian, gu prest. Bai. Beti prest, hori da. Hau guain, tomatea. Tomatea. Eta gero hemen, gehituko diziogu, piper txorizeroa oinora hauen mamilla, ezta? Mamilla, bai. Hori da. Begiratuko mami bat beste, igual ateatzeko abertzen moza. Nola da hon. Atea. Ez, guendik hauek ego gorra dare. Bale, osondo. Borduan ingo geana da. Ingo deuna da, tripakik, ja, ateratzeko munda, ez zurre ateako den, nahi guztaz zaita aprobetxatzea. Hone atea. Bale, Eta gelatina guztia aprobetxatu dut eta barrua sartuko dugu ere. Hore barrua, bale. Eta hau ere, hau tripakila, hau Pixka gehiago utzi? Ez, jazta. Jazta. Beste platertxo baten nola ateatzen badeun. Hone ateako ditugu. Hone atea eta listo, ezta? Oso ondo. Tripakila bakarrik, besteak aguantatuko dugu beste pikin bat hor barru. Bale, ba. Ba, hori itxura hartzen. Ze uzai berezi eukitzen duen, Tripaki hauek usaila berezia. Ona. Bai. Bai, ona esan da, bai. Nezan berezia, bai. Ba, noizbait irratian entzun izan dut, bueno, zein dia platera gustokoak ez gustokoak. Ba, uste tripakila diala irabazten duenak ez gustokoak izaten, Hemen bat utzi ezu. Bai. Hemen zer? Utzi? Bi. Ba, nik kamarero batekin lan egin nun, metre batekin. Bai. Guain Donostien restaurante bat bauke behar, izena esan dezaket, o... Bai, esan dezai, bai. Kaskazurikoa, ezagutu dut, bai, Elias, hori da, bai. Elias. Hori da. Ba, arrek, juten zan restaurantea, eta bere usaie, zea izate, tripakik egosten, baino ate guztik itxi, lehioak idiki, ez zo lan egin. Duan esan ezun nien Elias, gizajo, aurtengo neguan biru aldiz, tokatu zaio, olatua zartua. Bueno. Negu gorra tokatu zaio, baina... Arrandegia zahuten, arraien bila. Bera, arraiak. Lutia guztik eta barru zauk, handia. Bezai. Ai, gizajo, gorantziak emendikan Eliasi, Bueno, ja, tripakilak, barrua. Listo, nena, bai, barrura, hori da.
Bueno, ja idia itxura hartzen. Bale, nik uste honei gelatina kendu diotela, zati barrua txikitanen, horia, hola pixka txikitu, ezta? Baita. Bueno. Eta, hori botata gero, hau bukatu, utziko dugu hau pixka botatzen, bere salda, Ai, hau urra pixka jartzen badegu irikitzen, bida hau ja bat badaukegu, urra pixka jartzen badegu. bai, Bueno, eta, hau fuera, hola, listo? Ya está, bai, ez? listo. Bai. Bueno, Vale. Bueno, hemen ja geratzen da. Hau utziko dugu, hola. kolore polita mandiozu, Bai. Bai. Gero utziko diogu, ez dakit, ordu erdi bat hola, Hori da, eta gero... azken ja ikutu eman da, listo. Azken ikutu eman. Ba, bere gatoz. Bueno, ba... Itxuroso, hemen daukagu. itxuroso da. Itxuroso, bai. Hemen ikusi dezuen nola merma bindo, Bai. Eta guain txorizero pixka jarriko dugu gainen, Bai, ba, hori ere bere puntxu emango diota. bai. Eh? Hori da. Hone izea mamilatea, ez da? Ai, bai, pare bat egin Pare nahiko. bat nahiko. Hori Hori da. da. Bai, lortzen dugu bateatzea. Bai, zozo bari atea diozu eta listo. Bueno. Hau da. Baratzea. Horrek ematen dio zaporia eta kolori ere bai, Bai. Eza kolore hola, pixkat Hombre, granate honek, o... kolorea nahiko hartu du, Bai, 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 Asko bai. gustatzen nola geratu dan. Bai, borduan pixka bota eta listo. Ba, ondo honek. Bai. Hortxe. Nire pixkat. Hori ematen dio... Bai, koloria Hombre. eta pikantien ze hori, ez? Ikutu hori pixkat, bai, bihar zaten du, ez? Zeak, Hombre, pikantek eta... Bai, Hombre, pikantea, nahi gustatzen eukitzea pikantea, baina jende guztia ez zaio gustatzen Ez. pikantea. Orduan egiten duguna guk beti tripaki pikante gabe egiten dugu. Ah. Eta gero azkeneko momentun, berotzekon, bai, razio eskauta gero, bai. hor bertan jartzen diogu pixka. Ah. Hala, hau garbitu. Vale. Bueno, honekin nahiko. Horrekin azkenengo irakin bat eman, da listo, ezta? Bai. Bale, ba. Bueno. Eta... Zezu martxan? Eman. Listo, hori Vale. Bueno, hau irekitzen azten momentun, ja zerbitu ingo dugu. Bale, ba. Nik uste dut ja, Martxan? bai, bero dare, eta hau jain dare, bihinduta dare, kolore Vale, hartu ba. do, danetatik daukeu, hasi eske, venga. Eske, listo, ateata. Listo. Hemen honekin Bai, igual hobeto. hobe. Bai. Hori da. Bueno. Gutxi jarra izkazu, Zuk olako gazaz duzu behin probau. Hasi eske, Ai, neko. ni razioa jarriko dut, eta gero zeuk erabaki zenbat... Bueno. Gero honekin daukeu beste platertxo bat jartzen. Txorixu ez hartu ditu. Jartzen dugu tripakiak eta muturrek. Ah, bai, Plater bertan, bai. jartzen dugu plater bertan, bi mutur zati pure pixka batekin beran, Bai, piper bat gainen, muturrek rebozauta eta profitutak, egosita Bai. eta gero plater luze baten jartzen dugu. Tripaki pixkat eta gero muturrek hemen beste. hori da. Ba, platerrura zango garen bazen, igual mutur eta gehiago jungo nintzen, tripakileta baino. Oso ondo. Hori da, ba, gure xefaren azken eukituak izan, eta berehala zautuko ditut tripakilak. Tripakiak, txalankak eta piper txorizeroak ura eta gatzetan egozi.
tipula, piper berdea eta gorria, txorixoa, urdaiazpikoa eta baratxuria txikitu eta zuestitu. Ardo txuria gehitu. Tomatea ipini eta guztia erregozi. Ondoren, tripakiak eta txalankak gehitu. Piper txorizeroen mamia atera eta guztia aurkeztu. Prest, dastatzeko.